Ongi etorri mutilek, beste bideo batera YouTubeen, beste aste bat, beste igande bat hemen. Gaurko introa entrenamendu eta gero hain naiz grabatzen, zegi esan gaurko entrenamentua bastante importantea zen, orduan goizen bastante fokus neon, nahi nun zentrau entrenamentun, kalentamentun ondo, eta orduan introa entrenamendu eta gero hain naiz grabatzen. Vale. Gaurko entrenamentu gauz, zehoze atea da. Orduan, esperoet bideoa gustatzea, disfrutatzea, eta, baita esperoet bideo hauek gustatzen aitzea, powerliftingeko bideo hauek eta entrenamendu hauek, nahi personalmente bastante aitzea gustatzen grabatzea, esplikatzea eta hori dena, eta, espero ez ere bai. Vale, así que introkin gehiago lio gabe, vamos a darle. Gaztek, os komento pixkat gaurko entrenamendu ze izango dan. Gaurko batzen zaigu dia de tracciones, eta, azkenen bizkarra eta bicepsa lantzea, eta gero baita peso muerto ariketa principal bezala, como básico. Vale. Peso muerto hau, ingo defiziten, eta azkenen izango dala, gu tabla baten gainen engo gehala, eta orduan horrek esan nahi do, zailagoa dala. Vale, azkenen rekorrido gehiago dau. Eta orduan baita guain azalduko dizuet kalentamentua, zagi esan hemen bastante fokus nau, eta orduan gainetio azalduko dizuet nola kalentatzeten. Kiba, tranquilo, azalduko nila. Bai, seguro? Nei igualtziek, du, seguro. Fokus nau, baino baita kasi. Bale, tu benga, dale, Orduan, peso muerto, eta azkenen, peso muerto haukeun egunetan, gehien bat berotu behar dana, izaten da bizkarra, eta gero baita gerri eta hola bastante berotza komeni da. Vale, azkenen artikulazio horiek involukratzen die gehiena, orduan pixka azalduko izue nola berotzeten. Baita beroketa bitan banatzet, egiten dela lehenengo mobilidade partea, eta eroia aktibazioa. Vale. Hau baita bastante importante, chavales, ondo berotzea, azkenen hasten baga directamente, hasten baga directamente ja barrakin berotzen, guain dio ez gara entrenamentuan, tio. Eman prioridadea, eman garrantzia azkenen beroketai, ondo berotzei, azken honek baita balio entrenamentu sartzeko, berotzeko eta azkenen prepauta hauteko azkenen lehenengo serie efektibako, vale. Zine baita ostra. Nire internet tipiko que gimnasioa sartu eta serie efektiba o directamente barrakin eta ez tio. Gero azkenen hortio baita etortzen die molestik, lesiok eta hori dena, vale. Así que, tio, importantzie aberoketai. Vale, aktibazio ariketak egiten die, más que nada, egun horretako ariketa principalen aktibatzen dien muskuluiek pres jartzeko. Kasu honetan peso muerto daukeu, orduan peso muerto azken finen aktibatzen dien muskulatura die, azken lumbarreko muskulatura hori, korea baita bastante involukratzea, eta ero gerrie estenditzen duenak. Izango nintzeke gluteoa, iskioz eta hori dena. Orduan, horiek pres jartzea bastante klabe. 3 ariketa egiten ditut, berez nahiko motza, berotzen gutxi gora bera 10-15 minutu tarratzen ditut, eta gero baita barrakine gauzatzu egiten ditut. Orduan, vamos a darle, aproximazio ingo ditut, kasko jantzi eta zizue kaso asko ingo. Ondo nahet berotu, gaur serie potente tokatzen da, repetizio bateko serie bat, así que vamos a darle, tío, venga.
Vale, gazte, ya damos efectiva, azkeneko con 195 indeu, bain 205 jarri behar dut, vale? Oain dela bi aste baita ingenun hau, osea, repetizio bateko seria, eta berreunekin mota nun, eta bastante ondo eta zien, gaur 205 zemuz. Vamos a darle, tío, hostia. Buah. Jo, aste guzti, jo nahez pentsatzen, txabal, serio honetan, te lo juro. Flipas. Nervioso, tío. Pero queda reventado en bardu, chaval. Vamos a darle, hostia. Nik uste baita, ostra. Objetibo klaro bat egitzak klabea gala, Osea, zinen gimnasio nik uste horratio motibatzeola, horratio engatxa bitela nahi behintzet. Osea, azkenen, ostia, pentsatzen nautea joa astentzear, joa serioi nola jutean, sisako 200 o no. Bai, azkenen, no sé. Venga, tío. Azkenen baiten ikuste klabea hori dela, no? Osa, azkenen, bakoitza bere deporten, motivazioi bilatzea eta ilusioi, azkenen joa, tu ni adibidez, hemen, osa, gero ez da kilo gehi altxatzek ilusio egiten ditu, azkenen mejoratze horrek, joa, motibauta mantentzen dit. Gero baita, obviamente egun txarrago gare, prestatzuko be, baina, bueno, hay que darle, tío, konte hori da, aurrera seitza, azkenen dena sumatzola, tío, eta bateze, hau, osea, powerlifting eta, azkenen deporte bat de muy largo plazo, azkenen, dakuizula juarra, dándole, eta azkenen gero gauzak atako dila. Así que eso, tío, 205, vamos a... I would put myself right beside you. So let me ask, would you like that? Would you like that? And I don't mind if you say this love is the last time. So now I'll ask, do you like that? Do you like that? No! Chavales, igual nire biziko fail handina. Osea, harintzen grabatzen mobiletio eta kamaratio, 205a, eta big almacenamiento begitu dira. Osea, te lo juro. Que año... Beizan amardeo, chaval, nik hori graba gina, loko. Baina, 207,5 amardeo. Toma por culo, chaval. Tú, te lo juro. Izan joan ez, tío. Me cago en la puta. Nada, es lo que hay. Joder, tú, ostra, atea inet, Osa, ondo. Nik uste ondo atea gala. Nio bat bideoan nahi ikusi, tio. Eta etornez bideo ikustea, eta jatzeit kamarak, almacenamiento IP eta mobilere bai. Yo flipo, hermano. Pues ya está, tío. Le damos otra vez, chaval. Y a darle, tú. Love and hate and I don't mind. Just let me say that I like that. I like that. Something's getting in the way. Something's just about to break. I will try to find my place in the diary of Jane. So tell me how it should be. I still try to find my place in the diary of Jane. Something's getting in the way. Something's just about. Ahí están, chavales. 207,5. ¡Vamos, vamos! Vale, orduan, serie importante nahi da. Eta ja, gehitzen dira beste bi serie peso muertonak, eta hauek bi repetizio eta, bale? Baina intensidade asko ze bajugon. Orduan, pixue kenduko diou, eta ingoet, 190-ekin nola ez, 190 gutxio jarri hartu, ze guain, bastante reventaun hau. Orduan, a ber, eta guain ja, sin más, gehitzea hoi, peso muerto bi serie, eta gero ja, pues hoi, aksesoriok. Osa, bizkarrantzako aksesoriok, dominada, remo, eta hori dena. Vale, baino, lo importante está hecho, tío. Buah, qué bueno. Something's getting in the way. Something's just
alare, joder, nik uste... Osa, 107 ez da ni pa alo 1 RM. Osa, nik uste pixo gehiagin aldetela. En plan, repetizio bat, nik uste kilo gehiagin aldetela. Guain ez, baina... Ez dakit, bloke bukaeran inbaeten alo variante hau, baina hori da, repetizio batea, osa, maxima botatzea a una repe. Ez dakit inbaeten. Baina, joder, jartzen baziten, nik uste 110 sí atatzet, eta gehiago no se, baina repetizio batea sí. Gero baita urrengo asten taula dauzkeu beste variante batzun, baita, oza, estilo ontako seriek alo repetizio batea, single deitzen dinak, bankan eta sentadillan. Así que, potente. To guapoare, txagal. Olaz, repe bateko, baina zi baita nahi pasan zait, igual, oza, ez dakit pixo honekin, nik uste, esaten bezala, pixu gehiokin alko nula, baina ez dakit pixu honekin zenbat repe gehiago atako nitun. Ze, ostia, nik uste bastante diferentea, ala. Oza, nik uste, gerozta repe gutxigota jun, oza, hoi, kontrolatza zailagoa, ala. Oza, rear deitzana, no? Nik ime ez dakit, hau rear 2 izango ditzeken, oza, neu seguro. Beste bat atako nuke, baino, beste bi, no sé. En plan, muy amalas, igual bai. Baino, no sé. Ez da. Baino, oza, kilo gehiago, repe batea, sí o sí. Eta gero baina hau variantea da. Oza, kompetizion, azkenen normal itezu peso muertoa, oza, sin tablas ni pollas. Orduan, oza, eta baita ez dakit, ze izango litzeken, oza, transferentzi nola izango litzeken. Oza, ez dakit baita, oza, peso muerto konvenzional normalen, baita gehiago atako nuke. Orduan, a ver, tío. Ba, así que, hoxe, tío, a progresar. Eta baita bain dio, gotxaien gare. Oza, urtea, nik uste guapo jomar dela. Así que, a currar, eta ya está, tío. Baina, bastante emotibo, egi esan. Joainez gotatzen txapa bat, txabal, pero bueno. Bueno, gaztek, hoxe izan da gaurko entrenamentua eta gaurko bideoa. Espero gustau izana entrenamentue, bastante gustorona hori esan atea dan entrenamentukin. Urrengo aste baita seguramente ongo da olako singleen bat, hau da, repetizio bateko serie oitakon bat, seguramente sentadillan o bankan olakon baten, así que hoxe gaztek urrengo aste ongo ga, eta gustau bali mazaizue bideoa, emai jozue like, nahi bat zuen zauzue komentau, eta ez bali mazarete suskribituta, eta asunto hori dena. Vale? Así que hoxe gazte, eskerrik asko eta urrengo bate arte.